Vale, listo. Bueno, arratsalde on danoi. Esan behar dizuet ni astilleruei buruz hitz egitea natorrela. Astillerua bizirik ez duen ezagutu. Etortzen itzan ordurako mutrikura, baina nire beginak ez zeuden astillerua behira eta gertatzen da. Txordoa ipatu gerreia dut eta eskerrak txordoi eta eskerrak txordotarrai asko lagundu dielako bai izenak ditzen eta bai beste gauza asko argitzen. Zeni hontan, zero patatero naiz. Baina, bueno, hausartak geha, oikiarrak batez ere, eta betxu, etorri naiz da itxengoet mutrikuko astilleruei buruz. Mutrikuko azten astilleruei buruz. Eta hemen dakau lehenengo, hori, abiadura. 19. mendian, esaten du, Urasandin bazala, astillero bat. Urasandi, alegia, Urazemendik, hor, Reinerreko atzealde hortan izan hon behar omentzuen. Eta gero baziola Pedro Mutio Zabal eta Zumalabeta Egainarena. Zumalabeta Egaina hori, badirudi Egaina hori etzala Pedro Manuel, baizik eta bere aita Jose Mari. Bai? Eta hurrengo, 20. mendian, guk gaur ikutuko deun hau, Jose Mari Egaina eta Pedro Manuel Egainak. Eta lehenko zarra, nik hori ikusi ezinik ibili naiz, baina antxokoan ikusten dezuen, hemen, hori da, Zumalabek eta zeukaten astillero zarra, zutik, kalabutxitik hartutako irudia da. Beraz, zarra ere hor dago, bai? Eta, oain, jarraituko dugu aurreak Pedro Manuel eta bere astilleroakin. Bueno, astillero zarrian, Zisario Zumalabe eta Jose Mari Egaina aipatu dut, eta ondorengoak bazituen bai batak eta bai besteak. Baina gaur, batez ere, hasiko gea Jose Mari Egainan ondorengoakin. 1880ko, baiatzan 18an, alegia atzo, 126 urte, jaiozan Pedro Manuel Egaina Barrenetxea. Astillero eta gaurko kontu hauen guztien, protagonista esango genduken nola baita, bai? 25 urte zituen, 1915an, eta eskatzen du baimena astillero berria itxeko. Horrek, gutxi gora bera pentsau arazten dit, Zisario Zumalabekin edo etzala konpontzen, edo bazikoala ura goitxi bera eta beak indarrian sentitzen zala, eta astillero berri bat eitxeko, kemena izan zula. Eta eskatuzun baimena ministerioa, bai? Astillero bat eitxeko Moiako lurretan. Eta, hausen da, bilatu duten dokumentua, eta esaten du, visto el proyecto y expediente incoado a instancia de Pedro Manuel Egaña Barrenetxea, solicitando autorización para establecer en terrenos pertenecientes al puerto de Mutriku una tejabana destinada a la construcción y arreglo. O sea, bi lanak eitxeko eskatuzun. Tejabana, neuri, etzatak bila iruditzen, 20 metros por 10. Eta, garai hartan, importantzi gutxiko obra bezala jotzen da, 1950 peseta. Nere ustez, 1915an, diru izango zen, baina, badirudi, kosto handiko etxia, tejabanak eitxeko asmoa etzula, eta hortan gelditzen da. Baina, arazo bat sortzen da. Hau, proiektu hau publiko eitzen danean, Zumalabek, Zesariok, eitzen du bere protesta edo, bere keja azaldu, honek presentatzen du proiektu hori eta planotan dagoen bezala, bere lurretan sartzen dala esanaz. Eta orduan, erantzuna ematentzako, ze planuak txikitu diala eta ez dala bere lurretan sartzen. Orduan, kasu hori baldin bada, azkenian Zisario Zumalabek eman eiken du, baimen hori. Eta, baldintza batzuk jartzen dizke, Pedro Manueli astillero hori itxeko. Eta da, baimena eman, eta ematen dile azaruan, 1915ko azaruan ematen dile, eta baldintza da, 2 hilabetera
obrak hasita egon behar den. Eta 6 hilabetera gehienez, astilleruak bukatuta egon behar du. Eta astillerua beraz, 1916ko, bai? Maiatzen 25, hortzen astilleruak bukauta egon behar du. Bukau zan, ez dakigu, egin zan, gero emaitzak eman dituetan, egin zan. Eta portuko lurrak erabiltzeko baldintza zan, baldin eta portuak berban zituen lur horiek bere zereginetarako txiringitua desmontau eta bere egurrak hartu eta alde egin bihartzula hortatik. Bistan da, beak hainbeste urtean eutsi ziola eta 1972 arte ez dela etortzen erabaki hori astillerua hortik botatzeko. Eta gero, garai hartako ez da genik dirua asko zan gutxi zan, urteko errenta lurragatik 25 peseta, ordaindu behar ditu. Eta horiek dia gutxi gora bera baldintzak, astillerruakin martxan hasteko. Eta hor gaude, hau da, hamen dakau argazki bat, hau da lehenengo argazkia bilatu detena, kalaputxikoa da, lehenengo argazkia hemen ikusten da hori da, 1918koa jartzen du, eta hor astillerua ikena idia, eta gizon mordua ikusten da, goian Zumalageneko etxia ere ikusten da, ontzila da Antonia, bai? Eta gero, Villa San Anton, azaldu zat, el noticiero bilbaino, eta da, 1919ko otsailean 19 publikatutako egunkaria. Da fotonotizia, hortzen agertzen den hori, eta behian, reseña txiki bat, esanaz mutrikun botadura egon dala, baina otsailean 16an. Hau publikatzen da 19an, 3 egun lehenugo, egindako botadura izan da. Hau. Eta ontzila da Antonia, eta bai esaten da, Pedro Manuel Egainan ontziolan egindakoa dala, mutrikun. Orduan, 16tik 19ra, seguruna aurretik ontzi batzuk gehiago egin edo konpondu edo zerbait egingo zen, baina hau da dakaten referentzia, bai? Batetik ontzila egiten, da bestetik ontzilan botadura, Antonia. Hemen agertzen da, eta horren ondoren, beste datu bat horrela agertu zitzatena izan zen, Foru Aldundiko orrialdian, Antzinako lanbideak bezala agertzen zen, eta horra agertzen da, astillerruan lan egindako Jose Mari Agirrezabalaga artistia. Zuetako askok ezagutu zenuten, Jose Mari artistia. Jose Mari artistia zen, Pedro Manueleneko langilea eta kalapeteru. Kalapetatzen ibiltzen zana. Eta kalapetatziei buruz eitzen dile elkarrizketa. Eta hor jakin dut, 21 urtean edo ibili zala lanian Pedro Manuelen astillerruan. Eta gero, badirudi, batek pika eta bestia pika, bai Jose Mari artistia eta bai Damian Usandizaga, Ameriketak juntziala, Amerikak itxean. Eta munduan gertatzen dian gauzak. Paloma etzan jun, oso laguna izan arren, etxien esantzilelako etzuaz, Ameriketan. Eta ze pasa zan, gero bueltan etortzeko, Damianek bazakala dirua eta etorri intzala bueltan. Eta Jose Mari artistiak dirurik etzakala eta Amerikak etxien gelditu zan. Eta etorri zan, gerora, etorri zan herrira, eta alabak esantzian legokoan, argazki pila badakat aitak botadurak jasotakuak. Pasako izkizut, baina oaindik ementzen bilen, ez dakit jundan, oaindik ementzen bilen, eta bueno, juten danien kaimanetara, gueltatuko eskite eta biatuko eskite argazki horiek. Gehio izango ditugu, astillerruan inguruan. Eta horren ondoren datorren, urrengo data da, gerra. 1926koa, orduan 1926an, mazazpi jartzen dut hemen, baina sortzen da eusko buruontzidia Marina de Guerra Baska edo esaten da. Eta hor, Pedro Manuel Egainan astillerruan indako 4 ontzia gertzen dira. Nazareno bat, gero L bat izango dara gerran,
Pedro Manuel Legañana beria. Gero, Josuren ama, L3 izenakin agertzen da, basurko nalargunana, nik pentsatzen dut txanbelenekua edo izan leikela, zuetako batek ziurtatzeik baldin badaka eta bestela horla hako deu. Nazareno 9, hau ere Pedro Manuel Legañana, gero L4 izan zana, eta Nazareno 6, Ondarrutarrena, Antonio Izagirre eta Justo Ibarloza. Eta barko bintzan, 1992an, eta eraman zuten gerrara. Eta datu batzuk eranzteko honen inguruan da. Nazareno 6, bai, Ondarrutarren, barku hortan gerran ibilizan patroia, bertako nagusia, Justo Ibarloza izan zan, Josuren ama untzilan Antonio Egurbide, Nazareno 1 ontzilan Jose Domingo Uranga eta gero Leon Agirre Gomez Korta, eta Nazareno 9 Luis Burgaina. Nazareno 9 Bilboko ebakuazioan ibili izan. Eta hau 37an juntzan Bilboko jendiakin Frantzira eta Baionan gelditu zen. Ontzi hau etzan bueltan. Beste hirurak, Nazareno 6 Josuren ama eta Nazareno 1, ibilizian minak bilatzen, da biltzen, Santander, Gijón eta Bilesen. Hiru ontzi hauek gero, bajuntzian Arkatxonea, Bordelea eta horrea. Eta lehenengo ontzia esan detena 9 hangelditu zala, 37an bueltatu ziren Pedro Manueli 1. Baina beste hirurak 1929an gerra bukauta gero, bueltatu zizkoan Eusko Jaurlaritzak armadore bakoitzai ontziak, gero handik aurrean behaiek erabili zitzaten. Eta zenbat denbora izan zuen astillero horrek? 1915-etik 1960-era. Eta zeintzan horko jauna, txapelakin ikusten den, Aitona hau, gizon hau da Pedro Manuel Legaña, astilleroko jabia, Nazareno biren jabia. Hauek ez ditugu identifikatu, dirudienez, horra hilatutan hau, hori identifikatu dien. Korbatadunak ez ditugu identifikatzen, baina Pedro Manuelen onduan dauna da Joseba Loretxu, Loretxukua. Eta gero, hor, korbatadunan atzian dauna Antio Joakin, hori da Juanito Larreira. Bai? Eta begila itxita dauna, gure Álvaro, Jose Mari Álvaro. Bueno, eta zein intzun gizon honek? Intzitun 58 ontzi. Hor kanpoan dauzkazu ontziak, izenakin jarrita, eta dazkan datu guztiak erantzita. Faltan bilatzen badezue, datu okerren bat ikusten badezue, esan eta aldatu eta zuzenduta jarriko dugu. Oandik gaur arratsaldean indet azkenengo zuzenketa. Orduan ez da arazoik, zuzenduko ditugu. Eta, astilleroan ontziak eikiaz gain, bai, 58 horietatik 2 ontzi, eintzian intxirrixan. Eta bai hori da. Intxirrixan eintzian 2 ontzi, baina ez berriak egin, baizik eta eraberritu. Lehenko ontzizarrak eraberritu intzitu. Eta zian, Polo Norte eta Galgoi Iparra. Bate-batek igual, ezagutu dituzuen. Bai? Horiek izan zian, Mutrikuko intxirrian, Pedro Manuelen astillerokoak berrantolatu eta berregin zituztenak. Eta gero, Pedro Manuel etzan gelditzen Mutrikun bakarrik, Orioko Hortzaikako astilleruan ere, egin zituen beste 5 ontzi. Orduan, fenomenoa zan. Hemengo astillerua, hango astillerua, gran empresario. Horiek dazkaunak,
hemen izen guztia jartzeko luze jugo da, eta nik denbora motzakat esan die gaina eskarri biltzeko. Orduan, gehiago luzatu gabe. Ontzilena hortik egingo dut, eta bestela zerbait esateko dakazuenak nik jasoko dut eta arreglatuko dut. Bale? Eta jarraituko dut aurrean nola itxezian ontzile. Bueno, ontzile egiteko zeon tejabana. Ikusten zuen hemen argazki hau, argazki dutan hemen do tejabana, barkatu hau da Aurora Mantero lehenengoa, han do tejabana, baina gelditxu honekin, bai? Moia honekin gelditxu. Montserrateneko aurreko moia horrekin. Nere gizona deitzen zion Aurorita moia. Ez da gehi beste inork deitzen diozuen. Beak Aurorita moia deitzen zion. Orduan, astilleroa zazkan bi tejabana. Baina batzan pixkat trabez. Gio beste argazki batian hobeto ikusiko du. Eta trabez egotiak zertzakan, gio uste gabeko kontuak etortzen ziala botadurako garaia. Matxetekin horitza, Joakin Azpiazukin. Eta beak esan zian, momentu batzutan sekulako lan pila intzela. Une batzutan, beak ikusi dula, tejabana hondian bi ontzi iten, eta trabeseko tejabana txikitan ontzi bat iten. 3 ontzi aldi berian iten ere ikusi zula beak. Eta gero ikusten dezu ez da, hemen tejabana hori da pixkat trabez. Direkzioa Aurorita moia. Aurorita moia eta despistin da aberin. Bueno, Joakin egin jarraitzen deu, beak emantziskan informazio hauek, eta jakitzeko nola itxentzian. Eta orduan, parte importantiak beha jotzen zituen, kilak. Kila normalian, behak esan zuen bere garaian, eukalitua izaten zala. Baina, salbuespena behak zakilena, Salbe Maria ontzilean kila izan zala, Leitzako basotik ekarri zela, eta aritzezkoa zala. Bai? Bea, Joakin, bere osabakin da batea, juntzan, Leitzako baso eta kila aukeratzeko enborra aukeratzea, arbolak aukeratzea. Orduan, hori beak lehen pertsonan ikusitako zen. Kilak ze sortzen zuen, kila zala kriston enbor luzia, eta orduan ze sortzen zuen, transporteako problemak, ez da? Kamioiak, niri esan zienien kamioian ekartzen zituela, kamioiai eranskin batzu jarrita, pentsau nun, gaurko kamioiakin, gaineak bota egurra, eta zuzen, tak, earkin, bera jetxiko da. Baina, asuntuak ez dia horrela. Beak esaten zuen, zemoz geiztetzi jaten Zumala benian da, Zumala benian ondo, baina behianan, Aizabiakoan behian, Pinasteikoan behian, han problemak, eta gero, baiestatu die hori beste batzuk erean, moian isketan egin itzanean, eta esaera bihurtu zala, esaten de, moian barku berria, kila berria, balkoia apurtu, balkoi berria. Ze azkenian, astillerokuak itentzen, kila apurtzen zuen balkoi berriko arotzeriko lana ere. Eta gero jakindet baita ere, kilako egur hori mosten zela horrela zutikako trontza edo zerra batekin, arpanakin, eta arpanakin lanean ibiltzen ziala batez ere moesto okela, bertsolari guk ezagutu deuna, eta Claudio Mote, Larreatarren aita. Kostilak aritze gurrez itxentziala esan zian. Eta gero, entabla zituan, hasieran pinote amerikanoa ibiltzen zala edurruko horroa edo bia, eta gero pinu gallegua. Eta pinu galleguan kontu hau gero ontzi batzun datuak ikusteakoan da agertu zat. Pinu gallegua, pinoteana etzat agertu. Eta gero, Joakinek kalapetatzia ematen zion importantzia handia. Jose Mari artistia esan dugu kalapeterua zala, importantzia handia. Ze ondo kalapetautako ontzileak urik ez dula hartzen esaten zuen. Orduan,
estopakin, enbihartzala trintxakin uekuain, estopa ondo sartu, ondo bete utxuniak, eta gero gainetik berdindu eta pintau. Eta hor, ontzila ondo babestuta gelditzen zala. Importantzia ondila zakan, kalapetatzen. Eta oain ikusiko dezue, kila nola garraiatzen zan. Ikusten zuen kila nola garraiatzen zan? Eta bai imaginatu dezue kamioi jaolako ezala. Eta enborrak tamaino hortakoak ziala. Bai? Eta bai jarri zuek, aizabiako zulo hartan jarri, bai? Kamion horrekin buelta hartzen, 3 enbor, zein baino zein luzeua, hor azpilan txofer di joana, aber nola dakilen buturruan undi joan, eta noiz jotzen duen, tokatzen den balkoinen. Bai? Orduan, barko berria, kila berria, balkoi berria. Inpaktatu nion argazki honek asko. Da, eskerrak eman berdizkot, Txarito Gabilondoi, ze niretzat izan zen, garaiko kontuak nola galtzen den burua, ahaztu itxe zaizkigulako. Ni garairotan ez nintzalako bizi nintzen, baina autrakos. Autrakos. Bueno, ontzilan botadura, hori beste festa bat izan zen herrian ontzilan botadura. Orduan, lehenengo jartzaitzako erramua ontzilai, gero, astillero parian moian zeon utxune bat, baina utxune hori egurrakin tapauta egote zan, da orduan, moiako lana normal egiten zan. Baina barkua bota bertzanean, estaldura egurrezkorik kendu egiten zan. Eta, preparatzen zen kajera, ontzila zuzen juteko, eta gero joakinek esan zian, albotan, bez bezala, biuna, zehozer, ez dakit, tela, manta, zer, almuerak deitzen zilela behaiek. Eta hori zala, ontzilak bastarra jotez aberirik ez zitzeko eta babesian juteko bera. Kilan grasa emate zitzakon, ondo irristatzeko, da okerrik ez zitzeko, eta gero, ontzilai soka lotze ditzakon, soka luze bat, eta ari enborrak frenatzeko abiadura, behin goitxibera ureta juten denean, jarruken abiadura hartzen zuen, ordu, kila zehatzeko, ontzila berriz mantsotzeko eta bueltan ekartzeko. Eta hemenak hau barko bat, igual ezagutuko du baten batek, bai? Zein da beha. Jesus Milagroso, bai, da, ontzila, eta da, kele honeko. Ontzila ureta bota bertzanian, eskolan, baimena eskatzen zen, da, festa ikentzen. Eta ustegabia gertatzen zian. Adibidez, esan dut, Montserratenekoa, Virgen de la Navak, Montserrateneko moia josun. Immaculada Mariakoa berriz, buelta eman eta gela fabrikako arribotea juntzan. Eta Jesus Milagroso, etzun milagro ikein. Botadurako egunien, klabau, gelditu zen lekuan, da etzen moitu ere egin. Bultzaka eta jardun bihar izan zen, urrengo egunean, bai, lortu zen, botatzea, itxaso. Eta hemen dakau, sokaktik tiraka nola ekartzen zan ontzila. Eta horratzean, aitxora bat ikusten da, txapelakin, eta nik tipo ematen diot hori Pedro Manuel izan litekela. Gero, ontzila prestatzea, eramaten zen, Zumaira edo Ondarrura, eta prestatuta zeonian, ekartzen zen herrira, eta etxekuak eta lagunak eta itentzen, bidaia bat, zean, itxasuan zian, eta gero etortzen zianian, montxo. Da hori, danen guztoko izaten da. Eta guain, berden baitea, eta, karpetak. Zer hau ikusin behar da. Oain, botadura bat ikusiko, bere benetako.
Uda berri dala uste, bate oker nahola esaten baina zue, onartuko dut, ze koloria gatik, itxaropena iluno guazak. Popaz ertaten du, barkoan. Kriston urtza atertzen. Eta hor, esto, Montserrateneko aurreko moia. Esto. Junda, trabestu da, baina ekarri egin behar da berriz. Eta irudi hauek eskertu behar dizkau Weber, alemana, gure izafabrikako alemana. Eta nik bereziki Pedro Txorduen. Beste gauza askotan bezala xe hortan ere lagundu ditelako. Eta hor ikusten zuen, sokakin tiraka, ontzila baztertzeko. Eta bain bultatu dira, berriz eskape. Ya está, hautsen, unien. Bale, banua, ja bukatzen. Bilatu dut, dokumentazio bat ontzi batena, Pedro Manuelena da, Pedro Manuel izena daka, 1900 eta 56an egindakoa, eta daka marinel bat, Eduardo Ituarte, pentsatzen dut peinau dala bere hilo. Baina barku horrek jabe asko izan zituen. 60an Juan de Diosek erosi zion, 63an Jose Maria Lezgaraik, 66an Luis Mari Burgaina, eta 68an Ignacio Burgainak. Eta nik eskuratu dut Montserrateneko familitxik. Oaindik gordeta zaken dokumentazio. Enekilen azan, hasieran Pedro Manuelen ontzila zala. Behaiek euren ontzi bezala erakutsi zienei, eta kabala zan azkenian, baina hasieran Pedro Manuelena. Eta hemen dakau, beste dokumentu bat, eta dokumentua da eskritura bat. Eta hau da, barku bat eitzen zanean, Javiei ematen zitzaien eskritura, etxe bat eitzen zanean bezala. Eta da, Marti Txikinekua, eta barkua bea da Itziarko ama. Eta jartzen du, zeinek egin duen, Pedro Manuel Egainak, zein egin dion, nolakoa dan barkua, eta gero ze neurri dazkan, ze egur dakan, eta hori guztia. Eta datu gehiago, ze hainbeste horri dazka, eskritura batian dauden bezala, daude horri. Eta hau beste argazki bat, txaritok eman ditzen beste bat da, eta berria, Pedro Manueleneko gizonak, ze arpegileak gure aldea behira dakan gizon hori da, Txarito Naitxa, Gabilondo da hori, eta berriz ere asesori bila Pedro Najunda, Pedro Kesantzian, hori da barku bateko dinamua enkailatuko zen, eta aprobetxatzeko atea bihar izan zen hori eta ekarri. Eta zenbat gizonek egintzen lan asko, baina guk lortu ditugun izenak dira 34. Horiek ere hortzen daude, eta gehiago eranzteko baldimadaka batematek mesedez esan. Zer dakau datu gehiago gutxi bat, Arrateko Elizan Zapaia iken ere, haimengo langilea jardun zutela, Pedro Manueleneko langileak, baina 72an. Eta azkeneko ontzila Santan Infa 70an bota zen. Beraz, eta ordurako 82 urte bazitun. Ordu pentsatzen dut, astilerua ia hor bukaerantzeola. Eta zela dakigu hori, 1972ko martxuen 10an, erabakitzen da astilerua botatzia. Eta hori ere datu guztiak jasota